Haupa danoi, ongi etorri Joko Onara, 3. kapitulua, badakizue 6. denboraldi honetan 3. kapitulua, bigarrena zuentzat, Maspron izan ginelako lehendabiziko kapituluan, eta laizter ikusai izango duzue. Eta titulu bezala, inspiratu ginen pixka bat, Virginia Woolfen, gela bat, norberarena esaldi horretan, eta, pasaden kapituluan egin genuen obra bat norberarena, Aide Rodríguez eta Kaiali Minerrekin, eta gaurkoan, nerabe bat norberarenari buruz hitz egitera goaz. Ezer baino lehen, goazen gure gonbidatuak aurkeztera. Hola Salvador, Lorenekare Bilela Beitia, hola bikote. Zuek gonbidatuak, zuek zareteia gure kolaboratzaile, taldean parte. Gonbidatu ez. Zure laguna, zure laguna. Bai, ez. Gonbidatu ez. Zuek kolaboratzailea zarete, zango nuke, ez? Vale. Ondo zaudete? Bai. Nerabe zaroari buruz hitz egingo dugu. Gaur ere baju hitz egiten aitzea, Lore? Bueno, saiatuko nasaltu horretan. Gaur gainera, esango dugu, normalean, publiko barik egingo dugula, laizter izango dugu beste sorpresatxo bat, baina etorri dira batzuk, publiko bezala, hola, pixkat bip estil horretan, kaixo, neskak, danak neskak, kasualidadea. Eskerrik asko, etortzagatik. Eta, basandakoa, nerabe zaroari buruz hitz egitera gatoz orengo honetan, eta ekarri ditugu, bi artista hondi. Maren, kaixo. Kaixo. Zer moduz, Ondo. ongitorri. Ondo, eskerrik asko. Nerabe zaroari buruz hitz egitera zatoz. Bai, prest. Prest, hauz, bale. Bai. Aixen txausti, kaixo, ongitorri. Eskerrik asko. Ondo zaude? Bai, ez ondo. Bai. Bai. Zuko harinera badozu, hola, anekdota desente, nera bezaroan gertatutakoak, leizter kontatuko ditugu, baina, nera bezaroa bada ez, bibentzia unibertsal bat, denoi gertatzen, edo denok pasa behar dugun zerbait da ez, norberarena da, baina askotan igual sentitzen dugu oso bestelakoa dala ez, beste honakin konparatuta, baina azken finean danok bibentzia antzekoak izaten ditugu. Horregatik, iruditzen zaigu musikari bezala eta sortzaile bezala eta bertsolari bezala, nerabe zaroan sortzen direla, hainbat dinamika eta horri buruz hitz egingo dugu. Baina ezer baino lehen guazen pixkat zure anekdotari buruz hitz egitera mesedez, ETV bateko Limon kontatu zenuena, nerabe zaro bete-betean, aixa, ze gertatu zitzaizun? Bai, konbertidu nintzen. Sekta baten sartu nintzen. Sekta baten sartuta. Bai. Ikusiko zentuen moan Limon. Bai, eta nik uste dut eragin hauko lan nerabe zaruan pasa izan, bada garai bat, baskoz influenziablio garila, edo incluso integrateko asko moldatzen garila bestien arabera, eta bai, atrapa bestan, hortxe, erdi izan bibliziak, pum. Konbertiduta, gainera, estatu batuetan, edo izan zan? Bai, DBH haue kanpu nahi neban. Dale. Estatu batuetan Indianan, hartotartian, eta bertan jo nintzen, da... Baina nola izan zan, fede kolpe hori? Esan izan kolpia, hasieran galdetu inoten gainera, Elixara juten zarie, ez neban nahi ni. Nori, familia baten egon zinean. Familia baten, eta bertako familizen arabera jokatu bizendunan. Orduan, Elixara bibidar joten nintzen hastian, da, eneban nahi onartu, sinesten hasi nintzanerako. Nik uste tiruila betera edo, ja, entzun, eta eurak realidadia ulertzeko euken mudua zalez hori, azkanean neube, komunidadeen bat etxeko uste dut, baina benetan hasi nintzen sinisten, benetan, jainkoari errezaten hasi nintzen, biblizia irakurtzen, eta lusatu inoan una bueltatzia, seikari mote guztan onartziak hori dana, eta bada gara ibandera bezaroa, taldearen parte izatearena, hori klabea iruditzen jat. Bai, komunidade bat desizatiarren larrara, danak errealidadia ulertzeko oinarri batzut aukez, eta zuk ez, destosuz konpartitzen, eta nik uste dut, on behiratuta hortik asko ukibala. Baina, kuriosoa da baita, zuek, Maren eta Aixa, oso gazte hasi zineten, zenbat urte zen dituna, 13 urte? Mairu, bai. 13 urtekin hasi zinen musika munduan. Eta zela baitera, nerabe zaroan talde baten parte izan nahi duzu, baina zure kasuan, ezberdina zinen, ez? Zure taldeakin konparatuta. Baita, uste dut, nerabe zaroan berez, enintzela, neneukan kuadrilla finko bat, leku askotan bizi zen azelako, Euskal Herritik bueltak emoten, baina, eskola saltatuten joan nintzen, ez dakiz orta besteen taldeetan sartzen zinen beti, eta ez dakit ni beti kanpoan sentitu den nintzen, nahi zatan, lagunek izen edo dana dalako, da ordu nintzat musiki ebasan, neuri esan zeuser.
Vale. Eta hori izan neurie, eta gero honekaz egon nintzen, gero eskubaleko lagunekaz, gero ingelerakoaz edo zer, baina nire lekue benetan olan lasai hauteko eta ni neu izeteko musiki esan. Da normal intzeten zen nire txien, gaua zanien, ja kuaderno bat atara, gitxarri hartu, da hori izan, ja, nire taldie. Jo, Maspron aritu ginen logela bat norberaren ari buruz hitz egiten, eta nera bezaroan bada, ez, logelaren, bueno, logelak hartzen du espazio oso garrantzitsua, ez? Guztiz. Eta zure kasuan hola izan zen. Bai, sortuteko lekue da, eta ez dakit, nik pelikula pilo bat ikusten negazan, bertan zerratuten nintzen, diska pilo bat entzuten negazan, eta izten nintzen, nik uste, baneukan olan lehio bat olan beluz bateko modun, eta gau esan nien, buru bat atenean bertotik, eta ez ebez ikusten, Gerniken bizi nintzen, esan gabaz ez da ez pasatuten, baina, hor lehiotik bitxuten eban, eta seguru sentituten nintzen logelan, bai. Zuk ere izan dozu logelarik nera bezaroan? Nik daukat rekuerdo alrebez, nik kalekatu nintzen. Etxera heltzen nintzen eta jatuentin sartzen nintzen txateateko lagunak. Bai, oza, neukan, gehizo igual, ansiade soziala, kalera urten binaz, sozializan biot, lagunak bestela FOMO. Oza, pizkat hortik, ni hori nintzen, kalera urten gauzakein eta de etxian alik eta denpora gitxien pasa, nera bezaroko topikoa izaten dena gurasukin diskutidu, eta bai, gero bai, zuk esasuna tipo taldien parte izatekoa bai, nire lagunak ez bapes bertzosaliak, incluso militantzizan be kuadriatik pare bat bakarrik ibiltzen ginen, eta hor bai, epokaka lagunen gandik bastante urrundu edo urbildu izanaz, baina beti okiot hori gentien biharri xana edo kalera urteteko biharri xanari. Orain atzera begiratuta eta Maren eta Aixa aurrak edo nerabeak nola ikusiko luke oraingo Maren eta Aixa heldua? Bani triste jartzen hazen edo pentsetan da nien nahiko astoa lortu onino eta bi urtegaz eta raiaten astenaz eta pentsetan ai, nik amestu nebazan gauza guztizek ez dut onino bete dalan eta pentsetan izu, logela horretara bueltaten banaz eta ikusten zen bat gauza lortu da esan bertotik urten da. Nik usteot Marenari pentseko duela oso guaiana zela. Eta niño, eta bale, ja nau triste, ja posik nau. Ze ondo, baina jode, autoestimantzat ona da, ez? Bai, pentsetat oso insegura nintzelako, bullying jasone balako bai, eta bapatien, gero Bartzelona joan nintzen biziten, eta bapatien inorrez ezagututie, eta horretan indarrasko hartu neban, nik uste, eta izan zen, mundu ez da bakarrik herritzen bizitie, eta giro horretan egotie, eta zakit zerotik hasi nintzen, eta uste horrek indarra mostela esateko, babitxu, beste zeu zer dau. Aixa? Bai, nik uste dut flipango gala izan ere, oiak. Zureak bereziki, ez? Bai, alde batetik, bertsolaritza aldetik, eneban sekula esperoko ona on leku neotia edo on hartzaten espazio publiko hartzia. Neukasan, ez dakitan bizinoiak espektatibak horrek, gero, aizan erabia, eteria zan. Ez ban pentsako, polleri izango nintzanik, ez ban pentsako, ez dakit, inkluso lekitxonen nintzala egongo, ez dakit, asko txolina hon nintzan. Nik uste dut, guztako jakola, baina ez bala esperoko, para nada. Oso ezberdina zara. Bai. Lehen be, baneukasan eure inketitu dira, baneukasan eure horrek, baina pizkat bidea, zein ez dut proiekta etorkizunera urrunera. Orduan, pizka con el flow. Osa, parkatu, baina, ondino sinitzen zu? Ez. Vale. Ez, de hecho, bueltatu nintzanean, jente pilo bate galdetzen hauian noiz para nintzan sinisten. Bueltatu nintzan, 16 urteaz, eta biblizia esan maletatik urten. Horren rekuerdo haukat, eta eneban horreri buruz berba etxen lagunakin eta familia zelotzi emoteo estan. Orduan nik usteot sinisten ebala, baina enebales verbalizateten, eta enebales komentaten, eta lotzi emoteo estales, esatia sinistuna nazela, jarra lotzia, pasain zala beste barik. Apurke joan izan. Bai, todo ez asko ira. Eta ondino etera zinen? Bai, hor bai. Vale. Bai, igual lotura. Bai, gero urte batzuk izan nintzen eteria, bai. Eterea. Lorezuk, nola ikusten zure nerabe garaiak, edo loren nerabeak zer pentsatuko luke orain zu ikusita? Zezu oso gazta zinen, baita. Igual galdetu ostezu, ja, ez da. Ba, igual bai. Eta azaber zer erantzun neuen. Ja, igual bai. Baina, zu noiz hasi zinen belakon? Gazte baita. Amasei. 15 hasi nintzen nebeagaz joten. Gero belako sortu gendunean 16 urteaz.
Bai. Bajo, ari zara. Ja, que igual gaur ez dote baskaldu, esan gutxo jando, eta inerra falta dekot. Bajo. Bai, gaztetzu nintzen, bai. Eta ganera, garai horretan, bueno, gehiengoa, ez ni bakarrik, ez da, gehiengoa, garai horretan, ni herri batekoa naz, eta ondino herri horretatik beste zu bape urten, ez da? Eta orduen, divertigarri zen zan, zehazten zara kontzertuak joten, jente desberdin ezagutzen, bai. Ze, beti zauz, zure kuadrilla da, betikoa, tokeiatzune, eskolan batera tokeiatzu gureka, eta haure tire zure lagunek, orduen, ez dakit, oso normatiboa dana, garai horretan, ze instituto osoan dau lesbiana bat eta gehi bat, eta jazta, ez da, garai hori bizitzen dugu, eta orduen, danak ginen oso normatiboak eta ezkendun ezagutzen beste ezer eta taldean parte izan gure gendun danak, orduan danak ginen bardinek. Eta talde bategaz hasten zaranean, bidaiatzen dozu, bidaiatu esan gure dut, ez literalki kilometro egiten dozu zelako baizik eta beste errealitate batzuk ezagutzen dozuz. Eta ganera artean munduan pertsona oso desberdinetauz. Eta adin desberdinetako pertsonak ezagutzen dozuz. Eta orduan horrek emoten dut zuzen bizipenak oso politxik dire. Garaion horretan bizitzeko bai. Ganera nera bezaroan bai dana bizten dozu como más intenso, ez da? Orduan ez dakit politxik izen da musikan munduen sartzea adin horregaz. Palo bueno, palo malo, ze guztitzarra bebadekos. Maren hori ere galdetu nahi nizun, 13 urteekin hasita, lehen da biziko pauso horiek ematea, zure kasuan gainera, bakarlari bezala, zuk esan duzu, gora beratxua izan dela, ez? Bai, eta gane nien ekien ez ebez. Nian mandereñoa da, eta gu bizo goten ginen mundutik, eusekiten, orduan. Egiz da, jende asko topatutu zendule bidien, zerrein behar zendun esate hotxuna, eta nik eneban hori ingure, edo bapatien kontratu oso potoloak, igual, nire beti kalkulaten nebazan geusek, zenbat urte eukingo da urte horretan, eta darazien 26 urte gazamaitzen da kontratu, eta di, orduan, bai, oso zaila izan zen, nire bidie topatutie, eta ikesten joatie, naguz izen mundu baten, zen naiz eta zu gaztie izan, naguz ezekaz zauz, lekue eta denpora partekatuten eta eurek beti dauz zure ganetik. Eta uste lanien gauzantzekoak iten gendu zela naiz eta nimume bat izen. Orduan hori oso arraro izen da. Baina berak esaten, lorek esaten modun. Nik eskertze dut musikal munduen hasi izana. Oso ondo paseot. Gauza txarrak ondi, baina oso ondo paseot. Hasi dinozu, hasi zetagaz, ez da? Bai. Bardina dinonik. Bai. Ja, bai, azteko modu bada, hori ez? Olatz, zu, zenbat urtekin? Hori beranduago, egia da, lehengo kantak idazten eta bai hasi nintzala din horrekin, eta bai dakat sentsazio hori, ez dakit, igual, bai bakardade batetik, bai, zuk esan dezunarekin lotuta deneri gitziaten, igual hainbeste, ez dakit, bullying edo, ez dute, osani, zorte duen sentitzen naiz, hola, tokatutzaian inguruakin eta, naiz eta ezan perfektua izan, eta baina, ez dakit zegatik izan zehazki, baina bai musika bazelan ere babesleku bat, eta pixka refugio, ez dakit nola esan euskeraz, baina babesleku bat hori da guztiz, bai. Eta jolas bat, eta horren gantzatu nindun. Ezan, ez dakit nola esan desio bat, musikaria izango naiz, eta hor hasien saiatzen baizik, eta joku bat edo zerbait engantzatzen ninduna, eta laguntzen zian aurreiten bakardade horri. Neri, iruditzen jat, hola, gazera begiratuta ez, nire kasuan musika asko gustatu jatela beti da ikasi dautela eta bibilina zela, edo kantatzea gustatzen zitzaidala, baina inoiz ez duten ez imaginatu nire burua kontzertu bat ematen igual, arrasaten moduko herri batean, ez duten nik ez dauket tokirik hortan, ez? Abeslari bezala, emakume bat gaztea, ez dauket tokirik. Eta, hori igual aldatzen junda, baina bai iruditzen jatela baita, igual da arrasaten rock talde asko euselako eta danak izunak, ez? Ez hauen beste modurik, ez? Eta, hori ere bada, ez? Neska gazte batentzat, esatea,
bueno, gitarra hartu eta banoa, ez? Bai, eta hasikeran niri bilurre motesten, eta neba zan kontzertuek emon gure, baina justo telebistatik urten nintzen, eta behar hori edo sentidun eban, jarraitxuteko, eta nire amak esazte, nengo gu nire dendan, ze amak andereño izan garren, bebai denda bat zeukan, orduan Bermioko portuen, da orduan esazte, nengo gu kontzertu, ez dakiz eta hori izan zan, momentazo, eta hortik ja ez dakitzaran izan zan, beti galdet, pentsetat eta dinot, ez dakit ze momentuten hori profesional bihurtu zan, edo zelan izan zan, baina inbizuz, geusek, naiz eta lotxatu eta urten, eta hain ondo pasetan neban, merezie bala esfortzuek. Beldurri gabe. Bai. Bueno, edo beldurrakin, baina hain. Bai. Bai, hori askotan esan dut podcast honetan be, bai, eta pentsetan zu igual txartuengo zule, bai, hola onda be, ein, eta txartuengo zuz geusek, bai, bardin da. Claro, nagusi batek ikusiko baban, pentsiko ba, nahi, ume honek ze jakingo deu, baina, haizu, hor nengoen, ez da, balipozik, balisto. Eta zu zer, hor zauz, eta igual ez tozu inez, Bai, da, holan ikasten da, bai, eta urten enbida. Hori da. Perfekzioa topata, ez tozu inoiz. Hori da. Bai, eta espazu ditzen, ez tozu, oza, bale, eske hobetu inbehar dut, bai, baina inde behi hobetzen da, oza. Bai, eta harin. Klasiek inda baino, eurrien jarten bazera, ikesin bizu, eta ikeste oso denporiegaz, bai. Zuek gainera gazte-datik jendaurrean, eta, bueno, bata kantuan bestea bertxotan. Ze bertxo munduan ere oso gazte azte zarete, umetan, zenbat urtekin hasi zinen zu? Bai, ni 12 urte hasi nintzen. Egiza guria egitura gogo da hola. Orduan ez da izan behar zure iniziatibea publikoratze hori. Osa, ja plazaratzea egituratuta dago, eskolarteko txapelketetatik, bertzozale elkartea toko zen bidietatik, ja bertzo eskolan basabiz, normalian saiatuko dira zu plazaratzen. Orduan, umetan danok urteten gara palestrara, da horre haitxek igual bai asko gero hor sortutako traumak haitxek, ze asko pizka forza eta jun izan diraz. Bai, ez da. Hor sortutako traumak haitxek gero asko atzera bota diraz. Baina, bai, 12 urteaz, 13 ja eskolarteko txapelketetan zaz, horrek suposatzen daben danaz. Gaur egon, bideo batzuk ikustu eraz garaietakoak da. Zer bestan honek tipoak, oza, kriston gauza fuertita, bertu apunte eusen da osenako hondik. Kriston fuertiak esan duzu. Hau dana pasada, 13 urte neukazela da enaz gogoratzen gainera. Ja, igual traumagatik igual astuta. Bai, edo inkluso momentuan igual... Kontzientzia edo. Kontzientzi barik edo... Bai, gero igual... eske bideo bat dago. Ofizizo batekoa, tipo batetan ni. Nik 13 urte da. Lehengo... Osa da, ondartzen zauze eta kremia emongotzu da, lehengo esaldiza da. Aiza ikusi eta zakila jarri zut. Da. Wow. Bai, da nik momentu nerantzunen jutzen da, besti bai da. Enintzan gogoratzen da, 10 urtera edo ikusi da, ke? Da, ama. Bai, kejaten etorri zinen da, bale, eskerrak, porque, osea, bai, da, hori egitura, osan nahi zan, eskolarteko txapelketa baten. Eta gizunak zen batut, oza. Nebre adina bai, ez, danokumiak. Lore barkatu mikrofonu. Barkatu. Bai. Ez da zai. Baina hori gazte urteten garila, baina ez dela, zuek iniziatibi biozu edo helduleku bat edo zeuek igual antolatu bizu ez gauzak guri emonetzen gaitzue. Bueno, baina igual bebai batzutan igual derrigortuta ere, ez? Bai. Igual nahi dozun bertzuak idatzi edo... Hortan ibili edo beti komite da lasai. Osa, ez zeneukaten aukerarik esateko ez dut hori egin nahi? Aukeria bai, baina, bueno, presiñotxua beti onda. Bai. Niri personalmente gustaten jaten, osa, ni beti xanaz protagonismo sale, bat, osa, kriston protagonismo sale nintzen, ordu niri me encantaba, naiz, eta kriston ridikulua eno utzan. Ni gustora hoten nintzen. Eta orain? Aldatu da hori? Nik uste bai, etza hondi gustaten jatoltzan egotia eta kantatia, baina umetan asko zin konstientio nintzen, horrek suposatze ban danataz. Osa, gero juten zara konturatzen nik uste, eta politizaten pasaiatzen dana, bai. Ja, bai, egia da. Batez ere hori, igual kontzientzia falta, ez? Zure kasuan ere, bai, igual ez datozu. Bueno, bajolas bazan iretzat, ez? Bai, eta gaur dut telebistara joan nintzen, nien hori kontzertu ikasi baino lelau, lagozkitzen egon nintzen, hori 13 urteaz, eta gaur dut bertako koreografoa, bigarren fasean koreografia bat zegoen esan koreografia, baina mobidu holan 3 ginen, orduan mobidu 2 ginen, eta ni oso torpienaz, oza, ni ez dakit antza egiten, ni ez dakit oso lasaianaz, esangot. Eta tipok esazten, zu seguzu, zu telebistan agertuten zarenien jendiek telebista matatutie. Ala! Eta ni holan betxun hotxan eta grabatute dauz, holan dauz, como behind the scenes programak eta holan, eta ikusten jatan niri egiten.
Da gero nira mari, ama. Orduan, bai, ez dakizu zure buru defandatuten, askotan bakarrik zauzelako. Eta alan da beni, ostitxarren nahiko dekot, eta erantzuteko gai izen naz, baina egoera askotan, sugastratuteko modue, ez dakite, behar zanago. Bai. Gainera, rol horretan badau, ez? Oso gaztea dan pertsona bat, eta helduagoa dan. Bai. Pertsona bat, ez? Hor botere harreman asko sortuko ziren, ez? Bai. Ibilbide horretan. Bai, ez bakarrik lehiaketan, Bai, edozetan, eta ezetzak esan biherrak, eta zu, ekoizle bategaz zaziel zara lanien, eta ni gaztia izan arren, nekien zer inguren eban, eta ontzeatzera bitxuteot, eta ikusteot, gauzak eziela nik guren ebazan modu nein, musikaldetik, soinu aldetik, eta bentzeta bat, eindabe, nire irudizegaz, edo, naiz eta proiektu independente bat izen, eurek ikusten biena. Bizu, eneska gazte bat, gitarra akustikoa joten deus, ondo, baino gu, ze txikia, zeta, ez da, beti infantilizazio horreaz, eta nik abestizek idazten egazan, gauza oso gogorretatik, nik bizitako gauza gogorretatik, orduan, ez dakit, beti hori infantilizazio hori bizite oso, baina gero tratuen, ez dakit ezaitxue serizo hartuten. Orduan, hori ikusteot gogoratut eta pentsetaot, momentu bat egon zan, esan eban, hau ez dut kaleratuko, eta diska oso bat hau, ordain dute. Baina kajoi baten sartunde, esan nebana, hau ez da urtengo, hau ez nazi, eta hor urten zan, uste nire alde onena, zankot. Baina, claro, kontroletu inbizara, eta bitxu, dirupi bagalduko zu, eta ingo zu, baina, enin bida, baina, saia da. Horki, esan bardet, baina hori izan dezula, oraindik ere, zakitzu esperientziak azuen maioko izlekin, nik nabaritu detela, hori, ez, olengo dugu zen bakit eta zuk ez. Askotan, Asko. Teknikari batzuekin bai, eta ni horrekin frustratzen naiz. Batzutan oraindik pentsatzen dute hasi berria gehala, eta bai, hori, kondescendentzia paternalismo horiekin. Nik bai ikusi dut, igual hori jasotzen dutela gitxiago gaur egun, hasi nintzenean askoz begi hau, neskeanaz, eta 16 urtegaz, eta askoz begi hau. Eta oin gitzi hau, ez dakitan, nagusia hoena zelako, edo, rekorrido bateko talde baten parte nazelako. Biak igual, ez? Igual biek, bai alanda be, segiten dut jasotzen gitzi hau, bai segitan dut. Eta batzutan, ikusten dut igual, pertsona baten gandik, nik ez dutela jaso, eta ezagutzen duten batek baietz, eta hori da, klaro, hau estan ez ezagune, estan ez belako taldekoa, hau infantilizain got, eta ni ez. Eta horrek emote hoste amorrue, kristona. Eta hori pastan da, ez bakarriko horregaz, infantilizazio horregaz, baita bebai tratuen jatorra izeten nigaz, porque soy no sé quién, eta gero besteagaz superborde izetan, eta holako gauzek asko bebai. Bueno, me he ido del tema. Ez, baina, hor badago, ez? Igual kasu honetan, hasi berriak pairatzen dauen zerbait da, baina zuk ikusten duzu konstiente zara hori gertatzen hori dela zure inguruan, ez? Baina gero oso desberdine da, hasi barri bazara neskatoa edo mutile. Nabaritzen duzu hori. Gutaldean neskak eta mutilek hauz. Nik ikusten hauen hasikeratik zelako tratu jasotzen zeuen Josuk eta zelako tratuenik. Oso desberdine da. Eta, karo, eltzen zara, kontzertuak egukiten gandu zenean, holan txikitzu ginenean beti ginen zuri pasako jatzun bai. Zu zara leku horretako, festival horretako gazteena, eta agian neskato bakarra. Askotan. Eta, klaro, horrek asko esaten dugu, Eta, askotan pasaiat niri berbatan astea, galdetzea zeuser, eta jo zuri adi, eta nik erantzun, eta jo zuri adi zeidutea, eta nik erantzun, eta ez como, bueno, eta arrela uberagaz, ez dakila zeta zauzen berbetan, ez da? Eta hori askotan ikusi dute, askotan, eta mode uste amorru bet, baina batzutan ez duzte moten amorru, moten duzte, como, zeiti pastan da hau, oza, ez ara konturatuten, ja, bale, no? Ez dakit. Gaur egun ja. Bai. Bertso munduan. Bai, nik uste dut igual musika munduan beste nivel baten dela. Incluso lagunak eta esan da dela edo berbaetxo bana bakarrik ligateko da edo bestela guztiz invisibiliza. Gurian askotan binaka juten gara eta segun bestian ordan bestia gixon bat da eta helduago
normalian zuk esasun, berari engotze berba, eta zuzaoz bertzo askari guztiza horri xilik euren konversazioetan, eta gero ja, hori da, kantatia tokaten jatzen ja, bueno, bintzat, zeure leku aukazu eta zeure espazizua, baina harina da, eta gero ja norbera ni banoia tipa gaztia batea edo, bai garteot inkluso, ostia, igual badukat botere kuota bat beste batzuna horrean ezain beste, alandabe, baina horrek zaintzia, konsidente izan begara bai norberak noiz hartzen da ben espazizo hori eta zer rol. Eta saiatu zara aldatzen. Ez dakit hori zure ardura dan, bez, Igual besteen begirada da aldatu behar dana, ez? Baina, norbera, penik ustot baukola isiltzeko biharri xana batzutan, eta askotan gizona erizkatut zauena ez hartu hainbeste espazizo bajatu. Hori bada euren arduria punto baten, naizta inguru danena bebai. Eta gero bestalde batetik nik eskertzeot, lehen komentaten non zariena, ez ezaten ez jakitzia, edo igual gauzak ez atrebitzia nahi zuzen moguan etzen, ez sartziaren konfrontazio daten. Nik ustot gaztetan, bertzolaritza munduan enaseon oso zentruan edo enaseon, arrakastia esangu edo txapelketan finalera heltzia ez nahiko berandu heldu jatela. Orduan, jakiotela zurrunbilo horretan ez sartzen. Jakiotela gauza batzuri ez ezaten, baina atrapan abelako nahiko berandu gai hau eta 8 urteaz, eta alanda behikari moten dago zapilo bateri ez ezatia, aukerak galtzen zozen sensazioa, baina nik ustot hogeiaz helduko banintzen Bizkaiko finalera, atrapaen guztala. Horri danak. Zentzutan, nola iruditzen jatzu atrapatuko zintzula? Elkarrezketari jakin bezez ez ezaten, bertzo saioari jakin bezez ez ezaten, danari bai ez ezan, eta gero gainezein norberak. Eta inkluso igual gauza leko batzutan ez tozu nahi egon, gauza batzuk ez tozuz nahi esan, jakin bez aukeratzen, nun nahiot egon da nunez, benetan nahiot hau mediatizazioa nire gain. Ez, aukera, ustot danari bai etzango neutzala, neuk aukeratu bariko. Dalako, se supone hori dala arrakastin bidea, ez da? Se supone nahi izan biozula leko danetan egon, hortik bertzolaritzatik bizi, baina igualez. Eta beti emoten dugu dana dala ultra garrantzitsu eta danari esan bihotzezula baietz bestela trena paso bingo da. Hoizan bar, nun trenarena. Galdu ningo zu eta jazta aukera egongo eta ni oso lasain nau ez guztizek, ez dut uste trenik galdu doanik eta galdu nin baut, beste bateko horrengo da, ez toste ardure, baina bai da presin hori sentiute oso, honeaz, hau, pai edo ez, eta nire biziz aldatu ingo da. Ez aldatu. Kriston saioa, ez dakize Gipuzkoko herri txikitzan, ez dakize magisoneaz. Ez que igual ez du nahi horreon. Igual ez du nahi hor kanta, baina saltzen gaitu horra heldu bigarila. Igual nahi zoraz beste zirkuito batzuk, nahi zot beste leko batzutan egon. Baina, gatsa da. Bai, imaginatzen dut. Adibidez, izenik ez dut esango noski, baina aktore gazte batek, ja urte batzuia pasata, elkarrizketak ikusten ditu, bera oso gaztea zala, nola ematen zitun elkarrizketa horiek, nahi eta nahi ez, trenak bestela ies egingo zotzan, eta oso da mututa dau, ez? Eta bideo horiek hor daude, ez? Orduan, claro, hori da gertatzen denez, hain goiz hasita, ez? Ikusiko dituzue, igual, irudi batzu, igual, eta izkizunak gustatzen, eta hortxe daude, eta... Bai, nik nire bideo pertsonalak holan YouTubera igoten joan nazenak, beste unin kendu nazan danak usteot. Apurke joan inaz, eta denporiegaz ez dakit 2 urtetara beti kentzen nebazan, holan musikagaz erlazionatute zeudenak, kentzen nebazan. Da beste unin danak kendu nebazan. Usteot ja horreri denpori heldu jakola, eta eskerrak nideko dala kontrola, amaitxun da, baina elkarrizketaketan eta holan, nio amaitxuten doaz eta pentseta bat, Iaz esan duan, zeu, geltxungo da, nik ezin dotein nire YouTubeko bizudan modun privado, ez orduan, bai, segurazki, nik ez dut ez gure bitxu. Nire mumak dekoz igual, hola, gordetu. Eta zango estek ikusten oso, eta erakusten eta nire ez dut ikusten gure, Nire estrategia behori da, ez dut ez ikusten, eta jazta, honek kapitulak ez dut ez ikusten. Nire aguzto kontrakoa ze obsesionatzen naiz horrekin da esatet. Gero irakurtzen dut ikusi, jazta, ez zen hainbesterako da lasaitzen hau ikusteak. Bai, kontrol sensazioa moten hau zer daun hor kanpoan jakitzeak. Eta iraganean, ez daukara solan elkarrizketa asko nik uste dut, osak, eizo bertzoa punto euseko bideoak.
Eta asko kriston lotzien motena, baina ternuria be bai, zori da, bueno, aiza, sin más, gaztetxu zinen da, bueno. Bai, eta, bueno. Sin más, horrepokarako ondo gauza batzuk, oza, esatezu, kontesto sozial diferenti izan, beste adin bat, beste inguru bat, bueno, dana ulertu bida kontestoa. Pentseu zen kebe bai, zenbat ikizioten, Ze hori beba da, ez? Bueno, igual, gauza asko ikasita, eta arro gongo zarete, ez? Bai. Nik badekot nire lehenengo kontzertuaren bloga, hori nira mandendako lehenengo kontzertu horren blog bat. Nik uste dut da dinot, oroitzapenak ondo dauz, hori bai, edo zein egunetara ezin dut ikusi, ze batzutan, lotxan gotezta dinot. Haien, baina bestela, guztetan jat, eta pentsetat politxe dela, urte guzti horrek ikusteko aukeri izeti, lagunek ez teki hemeroteka hori igual haien bizize pasetan ikusteko, da gu bai, da, ustate hori bai dauela be bai. Eta egunerokoan kontzertuak ematearena, eta hola, ez? Badau, zuen adinan, bueno, igual, olatzen kasuan ezain beste, ez? Zuke esan duzu. Ez, entzun, ez. 13 urtekin, tokatzen da, gotea lagunekin pipa jaten, ez? Lagun artean. Beranduago hasi zinelako. Bai, ni pipa jaten egon nintzen. Eta zuen kasuan, igual, ez dakit bai egongo die momentuak, baina igual kontzertuak ematen, eta igual zuen lagunak parrandan, zuek bertzotan, ez dakit hola bizitzen dozuen, galdu dozuen zerbaiten sentsazioa, edo ez, hola. Nik ez daukat sensazioa asko ibiltzen nintzen ikaste burutan, eta ez eukan zentralidade handizan nire bizizan, baina bai beti pipa jaten eote horrek hago bizaixan hau. Estankata eote horrek, edo azte burura gauza behar dinatziak, orduan bai birneban, bertso zaio ikusten jun badabe edo kantaten, edo ustot hortik, beste inkitu batzutatik, azte burutan igual, militantzira dedikaten ebasan epoka baten, beste batzuen bertzotara, baina ez da paratana hon epokak enabe honetzen, orduan ez daukazen sensazioa galdune bala, baina bai gauza desberdin asko enoa zala nera bezaruan. Lorezu baita, 16 urtekin ja batzian da bestian kontzertuak eskaintzen. Bai, izan bai. Baina, bueno, estekot, bale, geuse batzuk aldi dutez, baina beste geuse batzuk euki dutez, beste batzuk ez direzenak euki, orduen ez daukaldu bez. Gainera, bueno, ni beranduago hasi nintzen kontzertuak ematen, baina, demagun, 20 urtetatik, iaia 30, bueno, bai, eukidete hori talde bat astebururo egondana kontzertuak ematen, eta momentu batean bai ukin un sentsazio bat, ama, gauza zerbait galtzen nahi naiz, lagunekin, eta importantea da gauza galtzen nahi naiz, eta gero igual, larun bat libre juten nintzen esaten. Ez da nahi besterako. Niri hori ontxe pasaten ja batzutan, ikustu eta jendea daia urrengo lau hilabeteak daukatezela asteburuak beteta agobizo puntua de, ostra, igual azte barruak libreo karaz, baina asteburutan pasaten da biziza, baina bueno, gero... Ez da inbesterako, ez? Beste zemat urte hona azta bernan azte burutan, bardin. Iguala. Neu eta pasatuten eban kontzertuak emoten pipak jaten baino, egiz ezan. Eta zerkotan pentseta hotze, azkenen urtietan gauzasko galdu daz, eta asin bizenaz ostabe eta holan, eta pentsetan eban, hau jakin ingo bazen eban, 10 urte gazen gonitzen pipak jaten esaten eban, da gero, ke periza, ni pozik egonaz. Bokazioa txikitatik, eta listo, ez? Nahi zenuten tokian egon zarete. Bueno, beste gai bati buruz ere itzegin nahi dugu, men joko honan askotan itzegin dugu, kultura eta batez ere musika oso maskulinizatuta egon dela, eta auta bestea. Baina bertsularitzari buruz ez dugu gehiagik itzegin, honintzen behitakin izan ginen, behin, top fantasia izan bat saioan. Top bat saioan. Onera izan zen. Kamarari gabe. Bertsolari... Ez ginen itzegin hortaz. Sexuari buruz itzegin alako. Asko zobeto. Jo, ze fantasia. Horako egin behar ditugu, kamarari gabe eta sexuari buruz, eta olako... Bueno, ez da importa. Orduan, bertsolaritzari buruz ez dugu itzegin, eta batez ere, badakigu ez, bertsolaritza mundu maskulinzatua baita. Ematen duela aldatzen ari dela, baina nola ikuste osuzuk? Tema potoloa, gizonak eta bertsoak. Bai, ustot orokorrian badala irudi bat, ezta, edo askotan entzuten den zerba bertsoa aurretik doia, edo bertsogintza aurretik doia, baina ustot badaola mugimendu potente bat feminismotik eta transfeminismotik inizan dana eta daola martxan, baina ustot kontrako korrontia badaola.
Orduan, beti izan da inguru maskulinizatu bat, gure aurreko belaunaldizak enbirri izan dau golpeka sartu hor, eta honemoten dau batean finaletan dau zelako 4 edo 5 emakume, dana lortuta daula eta pareki didala. Baina, hau bakarrik txapelketetara junda. Soia semifinaletara, soia aurreko fasera, eguneko handi bat, gizonatiraz. Ze emakume perfil heldu da final horretara urtitan ziar, nortutauz plazetan, eta ze plaza motatan, nortutauz otorduetan, bertso baskarizetan eta bertso afarizetan, gizonatiz gehizengoa. Musikatuetan, igual ez diz izango gehizengoa, baina sortu berri izan diraz, zirkuito desberdinak, nun gizonak ez ditzen izango, antolatzaileak, bertzolarizak, ze askanean, ez dago aliza bakarrik ni holtzan egotia inguru dana, edo saioa eusten daben oinarriza gizonez beteta badao, antolatzailea bada, gizonen elkarte bat, inbitaten banabe kuota moguan, derrigortuta dago zelako, eta gaitegiza bada, superhegemonikoa, perretxikoari buruz ipintzen banabe kantatzen, denpora guztia bikotea zara eta bikote heterua sumitzen bada, familizari buruz bada denpora guztiza. Osa, ez da biratu behar bakarrik representazioa, ez da hola nahiko representazio hondik, eta horra heltzeko normalean jarraitzu biozu zela prototipo batzuk, baina beste egitura dana aldatzeko da. Da ustot bada hola korronte bat, eta jente piloa eta lanean, gaoz lanean, espazio diferentik etxeko eta aldatzeko bertzolaritza, baina hondik saltzen dan hori dan aldatu da, eta asko sobeto dago, bueno, sobeto dago, baina burrukan hondik, bai. Musikakin konparatuta orduan, ez dago, ez? Alde, iguala da, iguala. Zuen kasuan behi askotan esan duzuen zerbait da, ez? Gero estruktura, ez? Euston dauen hori, gizunez beteta dau. Bai, igual esan dezunarekin. Bai, eta kuotena eta hori, euneko egun gertatzen da baita musikan, eta igual gehiago zaintzen da irudia bera, eta batzutan ez da hori. Esaten zula, bintzat sartu bi emakume ezakit. Baina batzutan ez da hori ere. Eta igual eskaparatea konpondu ez du, eta gero barrutik, edo zer. Eta hor, publikoak nola hartzen dau aldaketa hau? Nola ikusten duzu? Badauela aldaketa bat, baina nola hartzen dau publikoak? Zan ikustat horbe korronteak dauzela. Eta uste dut, feminismoari esker eta bertzolaritzan feminismoa sartzeari esker, piloa feminista bertso saletu dizela. Eta publiko barri bat sortu dala bebai, zirkuito barrizak sortzekeran, publiko gaztia bebai sartu dala, eta horrek ondo, gero badauz beti dauz resistentziak, ez da borroka horok resistentziak daukos, eta jentiari molestetxotzo. Jente askori molestetxotzo, eta gauza batzuk kantate zuzenean, segun ze plazatan, txaluak diraz. Holan, eta hori garri etxen da. Eta kontestuen arabera ez iosu bardina esan, ez da, publikoen arabera. Publikoaz ez bauzu soñarri batzuk konpartitzen, mundu ikuskera bat ez bozu konpartitzen, azaltzen hasi bizara mundu ikuskera hori publikoak ulertzeko. Orduan, amaitzezu kantaten leku batzutan, normia dana, eta apur bat urteten zara, baina segun ze publiko dan guri, osorik baldintzatzen gaitzu ze, hiru bertzotan ez ziozu kontestu oso azaldu. Orduan, guk aurrera aldo guen, baina ulertuen bizako eta komunikazioekin zabata publikoaz. Eta plazan arabera, zuk ikusi duzu zeure burua egokitzen? Bai, guztiz. Bai. Ez hau zutena, pintzen gaitxu, bikotea zarete. Eta plaza hegemoniko baten ulertuko da. Bikotia batera bizi da, edo gurasoak zarete, batera daoz, umiauko etxe bardinen bizi diraz, eterutiraz, beste tipa bateaz bada, ulertuko da igual bollera zarila, baina ulertuko da bikote hegemoniko bat zariela landabe. Orduan, hori dana, ezin zara zia saltzen, orduan, egokituen biozu kontestora, eta gaira. Bestela, da frustrante da askotan, askotan da ezkezioten ezer. Etxosu kriston lanketia, intentaten zirrikitu barrizak ataraten, da plaza hegemoniko baten konturatzen zara gauza asko, ez da zela zure esku. Eta aldaketa zer izango litzake, igual espazio berriak ere haikitzea, adibidez? Nik egarteot beste espazio batzutan, gaztetxe baten kantatu zunean, oinarriza diferente diz, kontesto batzuk, hitz batzuk, jerga batzuk, konpartidu atiraz, beste leko batzutan ez. Eta
hori saio transfeminista baten, baina beste oinarri batzutaoz, bollo bertzo saio baten, beste oinarri batzutaoz, ja, eske oinarri batzuk egon bidiz, alizateko hortik aurrera eraiki. Da, bestela oinarrizak azaltzen zauz denpora guztizan. Edo oinarri batzutan jokatzen. Ze interesgarria, Eta pena pixka den baten dauz, ikusten da, badauela, aldaketzeko gogori, baina, ostras, dauena da horma erraldoi bat, ez? Bai, azkenean gizartiaz batera... Gizartearen isla da, ez? Bai, da batzutan pentsatzen dugu gure burbujan bizi garela, da urteten zara mundura, eta ez... Eta gizonezko bertsolariak, ze publikoa baina hor daudenak... finaletan eta... Venga. Ez gurot esan, privilegio hori izan dutenak, edo dutenak. Nik ustot batzuk, gehienak ez dakizela zelan kokatu, gaur egon. Ikusten da bela puntilla zenen bidabela gai honeri buruz berba. Osea, beste gai danari buruz lasai etxen da berba, eta eurat auke katedria, zilegitasuna eta dana. Baina, derrepente ikusten da feminismoa dela gai bat, publikoari interesaten jakona, eurak bapatin ez zentrua. Ez dakiz zelan kokatu. Osa, asko ikustoraz galduta, asko kontrakotasunakin. Beste batzuk, bakizelak zelan kokatu, dera bakitzen da bela batzuk horreri buruz euren lekuti berbaitzia, edo ez etxi berbaiz baukabe nahiko formazio. Eta beste batzuk nahi da benak kapitalisa hau eta puntuk irabazi honen kontura, baina ez dakizenak zelan egin, niri lagun bertzolarizak gizonak, galdetu izan, aizan, nik zer aldot esan da zerrez ez geratzeko flipau baten moguan, eske hau entzuten da benik ez geratzeko flipau baten moguan, edo, tipo, zer aldot esan da zerrez, edo, nik enbiotori kurroa sutzako. Osea, gainera, zu ondo geratzeko, ez nahi zuzelako gai batzuk landu, edo keskatzotzuelako gai batzuk, sino publikun aurrein ondo geratzeko. Ikustu eraz asko, batzuk kontrakotasun zuzenaz, eta oso kontraguk etxen duen danen inguruan pentsaten dabe, gizonak atzin itxi duzela, ez gauza. Gizartea. Bai, baina beste batzuk, hau erabilina izan, ni feministen lagunanaz, baina gero fatal kokatzen gaizetan, eta hor... Aliadek. Bai, hori saiatzen, baina. Musikan ere bai, ez? Bai, eta baita ere, ez dakit identifikatzen zuen figura hau, baina igual, Euskal Herrian badagonez epika hau eta ohitura hau zapalduen zearekin, bapatean konturatu direnean edo ikusi dugunean ez direla behaik zapalduenak, ez da gutxia horik ere, hor bapatean ez dakite nola jarraitu zapalduak izaten, bezala, ez dakit, sentsazio hori dakat. Esaten, baina ni hemen nago, como ez onartzearena hori privilegio guzti horiek. Eta saiatzea berriro behaiek izaten zapaldua. Bai, ez esatu zumeren. Nik uste dut ez da bela onartuten guztiz. Zelako desberdintasuna dauen, beti torriko dilea salpen bategaz. Beti, danak asalpen bateko, neska bakar bat dau kartelean, neskak ez dia inoenak izango, barkau, segundutxu bet, baina hori ez da gize. Eta hori paseteako denpora guztizen, gehien bat, festivaletako kartelakaz zuk balio dozule, edo zein neska botesan, balio da bela, asaltzeko zera hori dauden denpora guztizen, ze haiekai, eske, nibe hemen joteko zera dekot. Bai, eski hemen zauz, eta hurrengoan, eta bestean, eta gu, eta euren partetik ez da beharten. Gotezan, esango da ze pena, Baina eurek gero ez da bezaldatuko. Eta ez diek ejako, guk ejako gara neskak, engo gu danak batera, egun baten movimendu bet, eta eurek engo da beurrunetik. Osando, neskak? Baina eurek, euren partetik, ez da euren sarietan, edo ez da kizer. Ez da be publikoki zebez esango, nik ustot hori faltan botaten dela, bakarrik gauzelako neskak esaten, haizu hau txartu dau, eurek ez. Da nik entzun dut ere, musikariren bat esaten, euskei ez dugu jotzen, zeia emakumeak sartu dira estenan, eta ja, ez dugu jotzen, eta gero esango estezun hor. Horregatik izango da. Gero esango estezun hor. Txetzai nintzen, beri iniziarak ez. Gero, como beste aldetik nik ustot, guri zuri moguan, beste papela dago kegula, holtzetan, espazizioen euneko larete meretzea, eta bertzolaritan euneko euna guk hartzen dugu, eta gizonari eskatzen zagoen gupe, beste aldetiko. Bai. Eta albo batera jarri, ez? Baina eurek bai aukiten dabe, amestuteko aukera gizau. Guri, ez dakit, eskerrak eman behar doaz, sentitute goteiten duan gauza bakotxien, eskerrik asko nigaz kontatuti erren, eta askotan egize aukera oso politik deko zuzela, eta eskerrak emote zuzela. Baina eurek emoten dugu, ez da bela eskerrak eman behar, haien bidea dela, ezta? Eta hori ikusteot, guk mugak
dauzkagula, eta haiek hasikeratik hori esaten genduen lehen hasi berri dauz, eta ja rockstar batzuk die, eta hori guria egu pasetan, da hori uste peniagaz ikusteot. Akaboen leku edala eurena, eta gu gauzela euren lekuen sartzen. Hori da. Ja, baimen askatu behar izango bagenu bezala horregoteko, eta izkerrak eman, eta ez delako gure lekua. Bai. Estena tokian egotea, ja, jendaurrean egotea bada zuentzat, agerpen politiko bat, ez? Zuek zuen presentziarekin ja egiten duzu, ez? Baina gainera esango nauke zuek laurok badozuela holtzan egoteko modu nahiko politikoa, ez? Bertsolaritzan beti egonda, ez, lotura hori, eta egin da, ez, implikazio politiko haundixea egonda bertsolaritzan. Musikan ere bai, baina iruditzen jata dibidez, zure kasuan, Palestinaren alde, Instagramen egiten duzun aktivismoa, Instagrametik kanpo ere bai, pop musikan, igual ez da inbeste ikusten, eta zuk betidanik aukidozun zerbait da, ez? Bai. Eta ez dut dudan jarri holan izin beritzela geusek, eta ikusteot beldur asko zentzu horretan musikan, eta hori pop estiloan gehizen bat, aukera galduko da bezelako, ez dakizar galduko da belako, da nitzat hori lotxaz biziot euren jarrera. Usteote gauzak aldatuten dizela, danak alda batera egiten dugu zenien, eta lau katu gauz, aldarrekapen honek egiten bakarrik, eta horrek esten dutzu, oso ondo zabizia egiten, baina ez da be egiten, ez dakit festivaletan aurton, ez da, jendezko bajatu inda, baina jendezko igoin da, utxune horrek beteten kaka erregaz zera erlazio zeukaten festival horretan. Eta niri pena asko emoteste artista handizek eskusa oso penagarrizek emotie ez esateko. Eta oso garrantzitsuk dizela eurek emoten deu, eta nik uste dut horrelako situazio baten, eta ez bakarrik Palestinan edo segaz, nik uste dut arteak hori dekola, eta zeu zer esan behar bazu, eta zure historiz entzunin behar bagu, eta hori da azkenin oso narcisista da gure lana bai, ni, plataforma hori erabiltzie beste sozetarako, niretzat hori da azkenien helburu bai, zuk atentzio hau lortu alba osu, eta beste sozetarako erabile alba osu, zure buruaz aparte berbaiteko, egin bizu. Eta jendiek eskertuten deu, publikoak eskertuten deu, eta bilurre daukan jende hori, ikusiko ban, jendeek eskertzen da bela, eta nizat ez die, baina ez zara bildur, hori, ez paseko jaetzun da, holan, eta, ez dakit festival pilok, ez toztie ditxuko, eta hori argi dau, da, oso ondo, beste bide bat engot, eta ez tozte bilurrek emoten, baina danak ingo bagendun, igual nintzen ni, eta beste ez dakin hor karteletik jeitxiko, baizik eta organizazio aldatu ingo zala, eta sonarren adibidez, fundadoriek itxi dabe proiektue, kakarre dauelako sartunde, eta beste ez dakiz zeingo dabe, baina seguramente zo zerreingo dabe. Da hori dela bidie, beraz nire nazi zilduko, nahi dodalako beste danak batutie, eta danak batera aldatuteko ez dakite bidie eitie. Sope bai olatz, zuk ere... A ber, gero egia da, osea, nik, ez dakit, sentsazioa dakat, nik ititen ditudan gauza dira gutxieneko eskatu dezaken, jendeak eskatu dezaken gutxienekoa. Eta gero batzutan ez naizela sentitzen hain ausarta gauza guztiak esateko. Adibidez, Palestinaren alde orentxe bertan posizionatzea irutzen zait beharrezkoa, baina liberean ezin dela, ez dela sarraroa eta oso deigarria izango zen norbait kontragotea edo polemikoa izatea, ez? Eta nire gehiago kostatzen zaita ausartzea polemika bat piztera edo... Ezakit. Autozentsura bai badau, ez? Bai, daukat. Da, jena izaten deu, historizek edo histori bat igotea ez tala nahikoa, eta guztiz adoz gotezan, nik ez dut igoten Instagramera histori bat ez dut, mundue, konpondot, ez, hortik kanpo zeu zerrin bizu, dargaitzik, amagaz antolatu neban, diru laguntzan batzea, eta diskan bitartez, eta kizutetzakin orduan, hori jende izaten, eski hipokrita sentiduko nintzen, adibidez, hori ekentzun nindote, histori bat igoten, hipokrita sentiduko nintzen, manifestazio batera joaten, eta zebez gehiago ez eiten, bitxu, nik uste testala nahikoa egizea, baina askoz gitzi hau da, holan gelditzutie, zaten, zerako movida, hor bertaten pasaten ari dana. Bueno, azken aldiztea da, Rosaliak elkarrezketa batean esan dau, ez dagoela eroso sasi aktivismoarekin, ez? Zaretan, egiten dan hori, ez? Bastoria partekatu takitxo, ez? Eta, bueno, kontrako iritzea da, bueno, baina igual zuk Zeu zer gizabin aldo zu, estori bat baino gizau. Irakurriot artikulu hori da zaten diska bat egiten dauen bitxartien, ezin dela aktivista, edo zentzuzko aktivista bat izen. Ia bitxu. Sentitzen baina hori, mierda bata.
hori lehen esan doana, ez gara ingarrantzitsuek. Ez bera, ez ni, ez inor. Eta uste dut artistak mitifikazio horretan bizi dizela handizenak, da hori da nik uste dut kaltegarri zena, holan untxe bizi garen fenomeno horretan, ez da? Fanatismo horretan, beraz dut eskusa zera bat ala, berakanera referente argizeteko zelako, Patti Smith, ez dakit horrelako artistak, eta euren plataforma erabilidade. Zati, diska bat egiten dozun bitxartin, izan dozula horiein, baina Calvin Kleineko anuntzizo batein, bai. Eta Zarakoa, bide batez. Eta Zarako anuntzizoa baita egin, garen Zara boikotin biakola. Horregatik. Orduan, dinozu, Isilikongo bazinan hori 3 urtetan zure diskaiten eta hor zure prozesuen sartunde ulertungo neban, baina ez da holan izen, orduan Fedearen kolpea izan da, ez da, zuri gertatu jatzun. Eta bere 30 urtekin, horregaz dau, la pixkat. Bai, da nik uste, hori militante baten gandik etorritza, bueno, baina ez errezetxien aitzakipian, ez dauko zintzurik, zaten manasun honor dala daula kalian militaten, ez dakiz erdezatia histori batek ez dago zerretzen, bajatu kalera, baina bestela, ez dauko zintzurik. Militantzia zuk esan duzu, ez, txikitatik, edo gaztetatik aritu zarela egiten, bertsolaritzan ere, hori da, zure asmoa ere bai, ez? Bai, lehen, gaztetan bai militaten egan, gehiago, bai gitxiago. Baina lekutan eta holan, baina nik ez dut ulertzen bertsolaritza eragiteko gaitasun barik edo politikia inaiz barik. Adiez, ez da zuen kasuen moguan gauzak esaten bauraz galduen goraz aukerak, igual bai, baina beste leku batetik bertsolaritza jalotzen da jardun politiko bateaz edo militante bateaz, orduan asumitzen da guk gauzak esanen gauzela, gaitzak ipintzen gaituz eta esanen gauzela. Baina nik hori barik, nintzako ez dauko zentzurik, hori barik, horretarako etxeot, ez da, eragitzeko gaitxasun aukolako eta nahiotelako horre honetan ekarpen hain. Aldi berean, igual zuri zaizu inporta deseroso bihurtzea, ez, pertsona bezala, eta lehen esan dezuna txaloena, hor, ez dira bueltatzen pixkat. Inporta jate, segun ze kontestotan dan, baina leku batzutan asumitzeot, bai, da deserosotasun punto bat asumitzeot, eta prest banao eta konsientemente etxen baot, baina prestatu enbinaz neu, bai. Dano gauz pizkate zitza neskamonezi gaitxu eta konplazitzeko eta kostaten da, baina enbidanzio zer da nire ustez, Euskal Herria Irratian, beraz saioan esan zenun, molestatzeko agentzia saritu zinen, ez? Apur bat, jendearen erreakzioak sortzeko kontuan hartu behar zaituztela, ez? Eta batzutan ez duzula ikusten gainera, kontuan hartzen zaituztela. Bai, guztiz. Askotan, lehen ezautena kuota bat isatiena, sentitzeot, nazela, neska gaztetxu bat, piniko guamen, esango dituz bere gauzak, baina inorek ez dutzengo kasu asko. Orduan, ez da bain beste molestako. Itza emon bihotzu edo itza eukibizu molestateko bai. Nire askotan barretxena be, da beste nonorek esango basan horre gauzak azarretongo ziren. Ja. Bai, zuk gaina ez dut zu, elkarrizketa horretan ez dut zuen, bai, titiarena, hau da, neska gazte hau, ez? Bai, hori da, pixkat. Gutxi ezten. Bai, ama, zoratuta da, bere gauzak, baina, baina horreri ez dutzen mongo esan nahi politiko bat, ez dutzen mongo, kontrakotasuna bebada agentzia mototzuen seinale. Alde zein kontra iritzizak eotia. Aktivismoan, zuen kasuan ere bai, igual, ez? Zu neska gaztea izan da, zerbait borrokatzen eta aldarrikatzen, igual ez zaituztela kontuan hartzen. Askotan, nire burueri esate dutxat, bitxu, igual publiko honek oneri ez dutxat guzteu, baina igual eurek neuri bez. Ez dakit, ez dut inoz horretan pentsetan momentuen, amaitza zu kontzertu da dinozu, joa, ze pena, jatket guzteu, da inoz, neuri eurek bez, jazta, urrengo gune, bai, guzteko jaetan hori automatikoki urtetie, baina hain inbiote hariketie. Nik pentsatu askotan, igual, sare sozialetan, igual, imingo teste izar, eta badakit jente askori ez dakola guztako. Eta orduen, igual, seguidoriak aldukotez, ez da? Baina dinozu, es que igual ez gure olako jenteak ni segitea. Orduen, justo. Ni oso seguru honbinaz, normalean, konfrontazio bat sortzeko, kostaten jat, baina oso ziurre honbinaz. Eta lehenez, komentaten on garinen arira eta jentzizena,
ustot askotan konfrontazioa lortzeko edo gauzak serizo hartzeko askoz gehiago maskulin izaten azela. Osa, ez dut hain, bai. Osa, ja, modua ere bai aldatzen. Bai, asko maskulinizia. Osa, hiperfeminizaten garinean askotan kendutzen gaitxe agentzia, eta gustaten jat hortik eragitzia be bai, Ja. Osa, gustaten jat hortik eragitzia, baina pizkat konsiente izan da bateaz ze erantzun eukiko zun, ze kontrakotasun eta bestiaz be bai. Horrekin jokatzea, interesanti iruditziat. Gogoratzen duzue, ez dakit, aldarrin bat edo egin beharra, eta lehen aldia holtza gainean esan zinutena, hau esanen behar dut. Edo, ez, holtza gainean bakarrik, Ostoitz. Nik ikusi hodez, politikarizik egon da lehengo filan, eta nik pin bat eroan da nire gitarrako korrean, lehengo kantan, ia aurreran eraman, ez da eta orduan ezien konturatu da hola nein, ikusi da, holan kolpeka horien artien lehengo filan, hori ikusi neban. Eta pentsena, bueno, esto este ardure, hau pentseta hot, orduan, esto este ardure, baina, hori zeitzetzu. Molestatzen ari zeinen, orduan. Bai, da pentsena, bueno, ondo. Ostras. Nik uste hori eskakeitan taldean egon nintzenean, bazen ez beti eremu politizatua jotzen genuna, eta bar, eta beti larri batzuk bazeuden mai gainean, baina igual tipikoak ez dakit, ezakit, osea, euskalduntasun eta abertzaretasun eta ezkerdiar eta inguru hortako, ezakit, ia, hainbeste errepikatzeaz ez diranak ez da, galtzen dutela pixkat balioa, ez? Eta horiek ere gaztea zeanean, benga, bai bandera, hau jarriko dugu, ez zer. Eta igual jartzen dituzula, baina ezakidan benetan igual oinarria ondo ere ekita genekan, edo zan egin bartzana, eta irutzen zitzen nola iraultzaia ginala, osea, ustez, askotan igual barrutik inbar dezula zea hundiagoa, eta gero zakit, osea, egitan ez naizera izan, eta hau galdetu barri izun lehen aber kontatu beren ezaken edo ez. Letra egin zuten Anerreta Isak geroranik Euskal Gazte Feministentzako indako kantan, eta berez radikalagoa zan, eta nik horrekin ditu beldur batzuk, eta bai, eta orain pixkat ikusten ere burua hor, jode, pixkat goldarra bezala, baino bai, batzutan igual, ez dakit nundik da, baino igual deseroso egia izateko beldur batetik izan daiteken edo lan agaltzeko belduragatik edo, baino ez dut ikusten super iraultzaile bezala nere burua, baterez. Askotan sensazioa da, ez naho nahiko etxen, hori hori da. Sensazioa. Eta, hemen lekun kantaten baut, igual esanen berko, tantolatzaileak, ez dakit, esaneko ari presioa askotan sentitzeot, ez dakit, gumetatik bebeka sariketan kantaten egon gara. Bebeka sariketa. Eta, eurari publizitatea etxen alde batetik bertan kantaten, eta lehengo bidarra gogoratzutena kanta birrixana, da agurdanetan guk bebekan kontra kantaten gendun, da esan bebekako tipoa hor. Eta bebekan kontra. Da kirura, claro, baina beste alde batetik gaztientzako sariketa bakarra da, hor da ona, gaur egundik ikusitza edo aldo emon kanpotik ikusitza zeba da hor kantaten. Baina, claro, bertzo gintzan ez da dirurik, gaztiak ez dauka aukerari kantateko, eskualdeka taldeka da sariketa bakarra Bizkaizan, puntu baten, birrein da, finantziazio hori, baina ostra nondik hartu bida, ez da? Eta barrutik kantatia bere kontra balizo dago, ez dakit. Zago, kamala borte okau zen, bueno, hori zet, algen dunatzen gendu, baina gerora, ez dakit. Kontra esanak. Bai. Da hor zalantza pilo bat, ez naho nahiko etxen, hamen honberko nintzen, ez antolatzaile honek deitzu nau, agurretan igual, kantaen biot honen problematikiaz, baina, bai, zalantza pilo bat hor beti, nahiko no etxen, ez, bai. Eta beldurre bai, emoten da belako, esaten basu, gero dana perfecto inbierdozule, eta hori ezin da hain. Pertsona normalak garelako, orduan hori, bai, bilurre eukitu zu, zozerren alde esaten, eta gero eukiko zuz, erresponsabilidea handi bet, eta jendie, ez dakite atento edo, eta niri hori bilurre moteste askotan, betxeta dalako, bale, egin gota, ez da baina gero, seguruenik gauz asko txartuengo gaz. Eta sentitzeot, hola da, baina saiatuko naz, dana ondo eiten, baina ezinezkoa da. Ez que zinezkoa da, bai. Eta kontraesanak eukiko duguz beti. Denpora guzti zen. Eta
ez bakarriteko guzelako, bebai ganera aldatzen goazelako gure ikuspuntu askotan, eta igual izan dugu hau pasan urtean, eta urten beste gauze bat esango zut. Eta egi da, jente asko dauela hor, alpille. Eta nik ezin duten ulertu jente, holako jentea, niri pastainat, igual ikusten dut non hor zeuzer esaten, eta gero beste egun baten, beste eusat esaten, eta pentsat, ojo, tal, gero dinot, bueno, claro, eske normala da. Eta askotan gure lan gidiera, bai. Claro. Nien hasiko pertsona bat ataketan olako gauze gaitik, jente asko egiten deu, eta tristea da, horrek behiten deu jente asko koldartzea aldarrekapenak iterako orduen. Anitzat muga batzun barruan, anitzat marra gorri batzuk badaoz. Bai, claro. Eta markaen bidiraz. Gero, igarten da, nik uste dut, iritzi aldaketak, evidentemente, mundu guztietatu kaos, baina punto baten marrak ipini bidiz. Ez dela, edo zer da zilegi. Gero, daukagula, benaldi moguan konfrontazioa bikaria. Orokorrean. Ez bakarrik publikoaz, gebre hartin igual diskutiduteko ni banaz konfrontazioa ekidituten askotan. Eta dauka sensazioa gure aurrekoak ezain beste. Eta hor problematxoa okaula, askotan konplazidutiarren pilo bat arotatik pasaten gara. Bai, nik esango nuke ez, zegoen konfrontazioa askozo beto eramaten dela. Bai, esango nuke bai, ez dakit... Ez dakit, feminismoan bertan, ez, hainbat... iritzi daude eta alkarri hitz egiteko askatasun gehiago sentitzen da. Nikola ikusten dut. Igual korronte bardinen gauzen gentien artean igual, bai, ez da bai datzeko. Baina, ni jente askoa sentitzeot desadostasunak ez duzela azaleraten. Igual, zu bakizu ninuna ni bakizu non zezen, baina ez du neri buruz berroa engoz, gai batzuk ekidin ninguz. Ni ikusten azorretan. Bai, nik behiten dut, segun zein egunetan, eske jolin. Egunan arabera, ez? Eske posik begure dugu bizi, ez da askotan, eta batzutan dino zuena sartuko netan. Kontra esenetan, jausten gara askotan, eta, nik ikusten dut, zuen partetik badauela, ez dakit, kontzientzia soziala, politikoa, eta ez dakit, lehen aipatu dugu ez, nerabe zarotik igual, baina ez dakit zelakoak zineten nerabetan, kainerak zineten, lasaiak, nolakoak zineten? Ni oso lasaia. Oso lasaia. Bai, baina hori, bolin etxostialako orduan zein gonean. Hori zan azkenien bizimodue. Eta beti, eta uste dut, hortik hori nio deko dara sentsazioe, transparente izateko sentsazioa. Horatzeri izan dutzen beste gunien, eta horrek, lasaitasun emoste, ez dakit beti joan askaletik pentsatan ez tozti dela ikusten. Da hori guztetan jat, Gero, estratok izen nago eta bardine pentsetat eta bakit ezetz. Baina badeko horrelako sentsazioe. Orduan ni lasaia nintzen zentsu horretan, pentsetan horrelako ennabela atentzin horik akaparaten, orduan nire bolara einalne bala. Eta ganea, nintzen jaizalea, kontzertu zalea bai, baina askotan laguneka ez dakit jaizetan, joango gara, ez dakit horren kontzertu ikusten daurek. Ez, jonzu. Egun bote joe, hori, neman larrondo pasetan horrelako giroatan, orduan lasai, bai. Lasaia, baina, motan dau, urduria zarela, barrutu. Bai, hori bai, eta... Uztat bai, nire bizitzako bibentzia besteak asko kondizio indabela zelakoa nintzen, eta zeitzik igual estostien ardure, nire laguneri ardure dotxasan geusiek. Tardo niten nebana, ingot, baina... Bai, urduri zenaz, baina beste modu batera bideratzen neban. Eta kalien jesareten egoten banintzen lagunek pipak jaten, aspertuten egonan zengot. Bai, orduan lasaia, baina behartuta lasai izetera, ez dakit, izirik gautera. Aixa, zu nolako bazinean? Ni, honik uste da pringada banintzen. Baneukazen nire laguna, baina denpora guztiza, enbizan hori egin naizan, baina inoiz eneukan arrakastarik. Hau da, 13 urteaz ja liga nahi neban, inoiz eneban ligaten. Kirola ondoen bida txarra nintzen. Bajuergan urtean bida bajuergan, que pedu pilaten eban da fatal. Osa, tipo, dana intentaten eban, baina dana, txarto, zaiak era bintzat, bai. Bai. Aizen baita garria. Un pentsatu da, intenten eban. Ondo, en general nahiku nera bezaro
normal eukilo dela uste dut. Bai. Vale. Eta hori... Personaje txube bai, bai. Bueno, baina hori polita da baita, Osa, bakoitzak bere pertsonaia hartzea eta pertsonalidadea auketzea. Ondo da. Bueno, azken galdera, 2025ean nerabe izango bazineten, orain, zeintzuk izango lirateke zuen erreferenteak? Danok, pentsatu a ber. Boa. Referente bat. Osa, gaur egungo. Bai. Eta zuek orain nerabe izan da, igual beste era batekoak izango zinetekete. Tekete. Aizkien nire erantzun igual izango zuen, baina netzat beti uket nira mai referente modun, eta uste hori esan aldatuko, naiz eta guntzen erabe izen. Eta hori guztetan, ez dakite, nire eredu izan da denpora guztizen, eta asin naz beraz, eta bera neugaz, ez dakite, eta hori politxe dela usteot, eta hori, denpori gazaldatuten joan gara bizek, baina usteot nire referentia izango dela gauza askotan, eta jarraitxo ingo bera esaten, gero nera bizengo banintz. Bai, polita. Txalo bero bat. Lau, txalo. Bakarri dela. Aioa, gatzetzen jat pentsatia, oso desberdin ikusinaz ni eta aizan erabia, baina nik uste dut on momentuan eta on naon lekutik. Oizaren modukoa izan da. Bai, nik uste dut bertzolaritan nire lagunak izango zilera nire referentiak, oza, gaur egun espazizu konpartitzatzen eta plaza konpartitzatzen jentia. Eta musika munduan uste dut adiez Labar. La referente handi bat. Gaur egun asko mireztu da uste dut. Bai. Ja, ez que niri bebarreine pasen, osea, nik uste dut gaur egun musikari asko dekotez lagunak direna, ez da? Eta, karo, ontzen nerabe izango banitzeke, pues, claro, ez neuske ezagutuko, orduen iretzeko izango ziren, como, guau! Oingo artistak, igual, ja. Eta orduen nik uste dut flipeko neukela asako, gaur egun flipetan dut, baina, claro, ez dut igual hain ikusten ze... Laguna da. Bai, eta karo, musika munduen bizizena zelako urte askotan. Baina, hori eukibarik, txuleria joderreko iratze. Beitu. Flipariako neia. Guai. Ze hona. Latz? A ber, hau gelituko da super esto baina netzako zuek. Osea, zakit nola esan, nire zorteare da, nire referenteak lehen izan dako, osea, adibidez, pues lore, orain laguna dela ez, orduan, bai, izango zian, nire inguruan dago jendea, eta horiek izango zian, orduan, super, zorte duen. Ez, ona. Ze, ondo, listo, amaitu dugu. Aixen jauzti, eskerrik asko. Zeberi. Eta Maren, eskerrik asko. Plazer ondia izan da gustora gozarie. Oso, super, bai. Oso. Bai, tita pasaiat. Bai, askar. Niri falta izan eta purbete zuk berantzutea zeus ere hain, Beti bezala. Beti guala zatuztezu. Seguro zu. Ni pringada bat. Eske lehen esan barun, zein ez da pringada bat nera bezala. Deno ginean, ez? Bai, eta baina oin arro nau. Lehen ez, baina oin arro nau. Pringada nintzen eta nire logelan sartuta eta nire gauzak egiten da. Ondo hartzen dut, bai. Bari, bota dut, erantzun dut. Eskerrik asko. Bueno, eta zuei eskerrik asko, mila esker hortxe gotagatik, 3. saioa zuzenean egingo dugu, ez dakigu non, eta ez dakigu noiz, orduan, sare sozialetan dendena kontatuko dugu, Joko Onaren Instagram kontuan. Eskerrik asko gazteari, eskerrik asko Kutxa Fundazioari, espazio guzteagatik, eta, ikusiko dugu, elkar, publiko eta guzti, mila esker.